hizkuntza ofizial bat ez badaukazu. Hizkuntza ofizial babestu bat, unibertsitate bat, hau da, sistema literario deitzen diogun hori aula danean. Aula, ba, irakurle gutxi, alfabetatu gutxi, askoek ejatzen zen, ez mende hasieran desatezun. Ba, 300 bat izango dira euskal irakurleak. Irakurle gutxi baldin daukazu, sistema aula daukazu, idazle profesionalik ez, eta gero, batez ere euskal literatura mende hasierakoa, ba, beste helburuei erantzuten zion literatura bazan. Bai, hartzen duzu Txomin Agirreren obra, eta, bueno, bere helburua zan euskaldun idealen mundu bat irudikatzea, euskaldun jatorrak, fededunak, euskaldunak, eta eredu bat, baserritarrak edo arrantzaleak, bai? Bi novela beti aitzatzen dira ez, Garoa eta Kresala, ez? Bata baserri girokoa eta beste itsas girokoa. Txomin Agirreren estretan, ba, ikusten da oso, bueno, kostumbristaz gain, ba, tradizionalistak direla, ez da? Eta pixkate gora ipatzen da, ba, zera ez, basarrixa eta balore tradizionalak eta bueno, ba, begitxarrez ikusten dira pixkate gorrixak direnak edo idea barrixak edo sozialistak edo batez befediak zer ikusia daukatenak, ez da? Erlijinua ekoestionatzen da benak eta... Odun, euskal abertzaletasun tradizional modu batekin lotutako literatura da, eta orduan ohiturazko prosa bada, ohiturak ematen dira aditzera, ez? Ez da ba, gizarte hirietan sortzen doan, ba, gizarte moderno aurrerapenean sinasten duena, barne gatazkak aditzera ematen dituena, ez da literatura modernoa zentzu hortan edo forma edo idazketari garrantzia ematen diona. Baseguan orduan be vanguardia bat, batez be poesian, ez? Lizardi eta Lauaxeta eta horrek ba, kanpoko joeren da berri bazeuken eta bueno, literatura aurreratua eta ona egiten zeben, ez da? Eta... Beraiek bazekiten poesia modernua zertzen, irakurtzen zituzten frantses simbolistak, Berlin eta Malarme eta olakoak, eta edo, bueno, Ruben Dario edo dena delakoak, hau da, modernismo zat ulertu izan da, edo lehenengo moderno poesia modernoak, eta hori saiatu ziren euskaraz, euskarara ekartzen, gaiak berrituz. Gerra horretik sortzen den mugimendu hori, mugimendu kulturan importantea, pizkundearekin, pikutara bialtzen du golpeak, golpe militarrak pikutara bialtzen du. Lauaxeta eta beste hiruzpalau idazle ere fusilatu zituzten, eta benetan tragedia handi bat izan zen, ez bakarrik Euskal Herri osoarentzat, baita ere noski euskal kulturarentzat eta euskal literaturari ba kalte handia egin zion. Bo, garra ostean, lehengo hasiera-hasieran, hori bezan behar da, ez dakite zensurak etzaban ez argitaratzen lagatzen eta ez antzerkirik eta ez ezer, gutxen ez hamar urtean, oza, mila batzen da, berrogeita hamarrera arte, nik uste dut, hor, basamortu bat da, hola, oza, ezin zan, oza, debekatuta zegoan. Ba, bueno, jazarpen izugarria jaso zuen euskal kulturak eta euskal literaturak, debekua praktikoa zelako, publikatzeko, eta malgutu zanean, malgutu zen literatura mota batentzat, ez? Ahozko literaturak, edo irakaskuntza erlijiosoak, eta boik ez zuten hainbeste minik egiten. Baina euskara jaso eta landu baten aldeko apustuak mina eta zensura frankista gogorra jaso zuen. Ezin izan zane argitaratu ezer behintzat estatuan barruan, ba, Mexikon gauza batzuk, Telesforo Monzonen obra batzuk, Guatemalan gauza batzuk, Argentinan, Orixeren ezerak, Euskaldunak eta Monzonen poemak, eta horretaz gain gauza asko ez etzan zertu, ba, ja, generazio berrixa etorri zan arte.
Jose Luis Álvarez enparantza bera da lehenengo euskal novela modernoaren egilea, leturiaren egunkari ezkutuaren. Eta hori da lehenengo euskal novela modernoa. Literatura modernoa lotzen dugu hainbat ezaugarrirekin. Batetik lotzen dugu giro urbano batekin, metropoliakin. Hau da, multitudean, gizakia, multitudeko kide izan da, sentsazio hori. Modernotasuna lotzen dugu baita ere niaren adierazpidearekin. Niaren, barne, gatazken, hausnarraren adierazpideakin. Modernotasuna lortzen dugu formarekin. Hau da, nola idatzi horrek hartzen duen garrantziarekin. Bueno, ni asko irakurtzen nuen gara hartan, literatura oin egiten izaten baina gara hartan bai. Ba, horren ondorioz, nik konturatu da gabe, pentsatu nuen, lehenengo personako novela bat egitea, existenzialismoaren kezka egin, eta hola, fizika bat, horre guztiak eman zuen, hori eman zuen. Eleberri existenzialista bat da, eta daukagu lehenengo eroe katazkatsua, leturia. Bizi moduaren edo izatearen angustia kontatzen duena. Eta suizidioa, hori zen, azken finean, leturiaren egunkari guztuan, gaztearen bere buruaz beste egitea, baina oso ongi kontatua, eta gaina Ferrolen uste dut zegoela soldadoskan Txilardegi momentu hartan, eta garai hartako gazte kezkak. Txilardegik gehiago jo zuen existenzialisten esparrura, baina Sartrek edo Simone de Beauvoirrek idatzi zezaketen novela bat idatzi zuen Txilardegik. Osea, garaikidea, lehenengo aldiz. Ikaragarria izan zen jaso zuen erantzuna, zeren, bueno, garai hartan, ia gehentsuenak ere apaizak ziren idazten zutenak, eta prentsan agertu ziren jakinen Arantzazuko errebistan, ba, agertu ziren gauza oso gogorra Txilardegiren kontra, eta oso kritikoak. Poesia soziala, harri eta herrirekin, frankismoari aurre egiteko, bueno, gauzak esateko modua. Gabriel Aresti idazle poeta izateaz gain, sekulako eragilea zen, hori da, beha, eragilea ikaragarria zen. Sarasolak behin, aipatu zuen ez behin baino gehiagotan, bestseller bat izan zela, harri eta herri. Zesaldu zela masibo, masiboki. Alde batetik ba, langileriaren poesia, ez da, nola baite, eta gaina Bilboko ikuspegi batetik, eta erdalduntako leku batetik, eta paraje ba, industrial, gris eta keetzu batetik egin da. Etena, euskal literaturan gertatu zen Arestirekin. Ez genuen euskeraz guk beste hizkuntzatan irakurtzen genuen bezalako libururik, Arestirena izan zen lehenengoa, eta gutako askorentzat izan zen kolpe bat. Hala, euskeraz ere egin daiteke beste literatura mota bat. Eta egia da, harri eta herri liburua ederra izan zela, aurkikuntza handia izan zen denontzat, irakurri genuen, ikasi genituen buruz, hango poema asko. Bueno, oraindik irakurtzen duzu nire aitaren etxea eta jo. Bueno, ez da mezuekin asmatu zuela, ez dira poesia bikainak. Bikaina dira. Hori zan kaletarra, zan kultoa, zan garaikidea, zan garaikidea. Zan guk beste hizkuntzatan irakurtzen genuna. Ni joan itzen Friburgora eta han erabaki nuen novela bat egitea eta hor eguna hasten delako idatzi nuen. Teknika berri batzuk, ere literaturan beharra da beste leku batzutan da beste herri batzuetako literaturan erabiltzen ziren, baina euskaraz artean zertu barekoak, erabili barekoak, bai. Bai, importantea izan zen.
euskeraz genitun aukerak hain ziren eskasak. Iruditu baizitzaidan, ba, bazegoela gauza hola, erdi moderno edo garaiari erantzungo zion zerbait idaztea, ez da? Novela oso ona da, suposatzen du, salto jauzi handi bat gure euskal literaturan, batez ere teknika aldetik. Literatura garaikidean, vol roman, zan momentu hartan puntaren puntan, da berak gura ekarri zuen. Dudari gabe modernoa dela, eta gainera bertan zeuden konta teknika horiek lotzen gintuzten, hogeigarren mende hasierako eleberri, mendebaldeko eleberri europearraren iraoltzarekin, Proust, hau da, Joyce, berritasuna ekarri zuten, iraultza nobeleskoa ekarri zuten hoiekin guztiekin. Bueno, hain dela gutxi berri irakurri dut eta bueno, txunditu egin naiz berriro. Gaiaren gaurkotasunak, abortoak, begira, oraindik ze gaurko gaia den, eta ze gatazka daukagun, eta gizartean ze fikzio eta ze salaketa eta eragiten dituen eta zein den. Hori aldarri apologia bat zen, abortuaren aldeko aldarri bat. Bai, egia esan, gaiaren aldetik nahiko ausarta izan itzen. Ausarta edo inkonstientea, ez dakit. Malau, hamabost urtekin edo akoratzen naiz Mutrikura joan itzela, eta kanpaia jotze zuten, eta bakizu herrietan batez ere, zilako kanpaia jotzen dutenean, herri osoa ba, tristetuta, goibelduta. Eta egun hartan galdetu nuen, ze gertatu zen, hor hiltzan, edo joan eskagazte bat, eta aurdun zegoela bere buruari, bere sabelari zehazki tiroa jota hiltzan, ez? Bere buruaz beste egin zuen. Eta jo, iritu zitzaidan, ba, den bezala, akojonantea, ez? Harrigarria gertatu zitzaidan, Suitzan bizitzen, nola hemen hain dramatikoa izan zitekeen asuntu bat, nola ba Suitzan, ba, bueno, bueno, grabea izanik ere, edo ez dut esango nik abortatzea, ba, zinea joatea denik, ez da? Eta neurria jarri behar dira, ba, abortatu behar ez izateko, ez da? Baina ez da intragikoa. Eta, bueno, nik ikusten nuen horrela bizizala Suitzan, ez da? Jendea, ba, bueno, ba. Ataka hortan ikusten zuenean bere burua, ba, bueno, ba, abortatzen zala, eta nitzala ezer gertatzen, ez? Eta idea hori izan zen, ez? Errealitate hori, ba, dramatizatu gabe kontatzea. Neska bat aurdun gelditzen da, abortatzen dut, eta kitxo. Oraindik irakurtzen dut, eta jo, ba oso freskoa egiten zait, oso freskoa. Eta da, bere idazkera, bere forma, bueno, fascinatzen dugu. Elsa Schellen, da beste sorpresa ikaragarri bat irakurtzen duzunean, ez? Ba, bizkate, nik uste dut gainera, egunen bastan delako aterazen urte berekoa edo dela, ez? Eta bai, bi hoietan ikusten da, euskal literatura moderno baten, eta kulto baten baita ere, ez? Eze pertsonaia klase, ez ari gara hitz egiten, ez? Ez dira, orain arteko, ordura arteko euskal literaturan ez zeuden, modu horretako pertsonaia protagonistak, ez? Beste intelektualidade batetik, hitz egiten duten pertsonak dira, ez? Eta garaiko kezketan oso txertatuak daude, bai politikoki eta bai sozialki, ez? Eta bai perspektiba gaur egundik begiratuta, 50 urte beranduago, ba, mirari bat eta guzti iruditzen zait, horrelako nobelak idatzi izana garaio, sasoi horretan. Elsa Schellen,
Eta claro, Elsatxelenek zitun kezka intelektualak ordezkatu zitezken edozein Europako literaturarekin. Eta Ramus Eizar Vitoria abortua zan. Duan, bi gauzak izan zitezken argitaratuak edozein hizkuntzatan. Bai novela batek eta bai bestea badaukate kutsu oso europearra, eta ez da kasualidadea, ez da behar bada garai hartan inkonzebilea zen zenbait gai liburuz hitz egitea, ez bazenuen nazioartekotzen zure personajeen eta zure geografien panorama, eta hori oso ongi egiten dute bi novela horiek, ez pixka bat arnaz berria dira zentzu guztietan. Kokapen aldetik, gaitegi aldetik, personajen aldetik. Maitale aztekoanan, eta gerozitak izer da. Karo hori, zan guretzat, pornografia bezala, ez da, zozer, ze pasatzen da hemen, ez? Bilak dute lehen aldiz, eleberri batean, protagonista emakume bat. Eta ama ez dan emakume bat, bi kasutan. Eta ama izan nahi ez duen emakume bat bi kasutan. Eta gure literaturan ordura arte emakumeak amak ziren. Gizonen amak, gainera ez alaben amak. Esango nuke, Isturitzetik Tolosan barru performatibitatearen aldarri bat dela, ez? Objetua eta gero egin zituzten irakurketa guzti horiek kaligramak direla, ez? Hitzarekin modu jolasti batean hitzak lantzea, itzulipurdikatzea, arauak apurtzea, hori ere literatura da, ez? Arauak apurtzeko gida bat izan daiteke literatura eta hori zen, ez? Liburu objektu bat, baina zora garrisa, osea zan zeuskan elako zerak, bueltak itzen ziren abaniko moduko zerak, gero desplegatzen ziren zerak, gero ez dakit, era guztietako dibujuak, bueno, zan liburu bat, gero disko bat pe bai, bai, arte obra bat zan, parte hartu behar izan zeben, nik uste, karo hori, imprentan etxan bat behar eza, hori nik uste dut gauza asko eskuz eta pegauaz daren zila zarezko itxarropenako zerean, imprentan. Bai, nintzako liburu imprescindiblea da, ez? Batez ere daukan hitzekin eta estetikarekin daukan ikuspuntu apurtzaile ikonoklasta jolasti hori hartzek zeukana. Saiatzen zen bere obrak, poemak, objektu ederrak izan zitezen, ez da? Eta hortarako arkitektoekin hitz egiten zuen, hitzen tamaina, tipografia, nola organizatu. Eta liburu hori joia bada, esan edo, hori txian daukanak gorde izela ondo, ze da, bestakit, Picasso bat ikutzen, hoda. Miranderen modernitateaz zeinek egingo du duda. Eta beste moderno batek publikatu zuen. Iruita batan, moderno bati esker, aresti. Ze Mirandek jaso zuen zentzura, betitze egiten dugu zentzura frankistaz, gure artean. Baina zentzura, Elizaren zentzura zere hitz egin beharko genuke. Eta asko hitz egin beharko genuke zentzuen Mirandek inungo babesik. Baina ez zen lehenago argitaratu, Michelenak Hegan aldizkaria zuzentzen zuenak esaten du esan ziolako, eta klar, zentzura ondia zegoen garai hartan, eta esan zion hori argitaratzen baldin badugu, akabo, errebista, orain bai itxi egingo digutela. Tanek uko egin zioten aurbesotakoa kaleratzearen. Lolitaren kontua da, gutxiko erabera, bai, iniziazio bat, eta bai, egia esan,
persioz betetako historia bada, eta noski, ba, pedofilo baten. Kontu hori, ba, euskal letretan agertzea hori, ba, eskandala izugarria zen. Protagonista bera, erdi izaera nahiko aristokratikoa duen gizaki bat da, maite mintzen dena eta desiratzen duena 11 urteko ume bat. Orduan hor sartzen gara Lolitaren mito klasikoarekin, ez bakarrik Nabokoven eleberrian kaleratzen da, baizik askotzaz ere, bai, izaera klasikoagoa duen mitoarekin, bai, pederastia nahi duzun bezala, sartzen gara tabuarekin, tabu erabatekoarekin, eta orduan desirat euren ba, estena horiek, bai. Lolitarekin egin den erkaketa erabat absurdo horrek, nik uste kaltea handia egin diola liburu horri, ez? Zuk esaten baduzu aurbesoetakoa dela euskal Lolita, ez zara egiten ari justizia. Gaina, ez zara egiten ari justizia bi gauzengatik. Bat ez delako, eta bestea Lolita ere ez delako ondo interpretatua eta irakurria izan. Ez? Aur, azkenean, Nabokovek pena handia zeukan, ikaragarria, bere irak, garaiko gizarteak, neurri handi batean Kubricken pelikularen erruz, egin zuen Lolita novelaren irakurketaz, ez, edo interpretazioaz. Etzen bat ere Nabokoven asmoa novela arretaz irakurtzen bada, etzen bat ere bere asmoa Lolita provokatzaile baten eta persona heldu batekin sortzen den harreman horren apologia egitea, inolaz ere gero askok interpretatu duten bezala, ez? Nik izugarri maite dudan eleberria da, oso ongi idatzitakoa, bai, oso koherente mantentzen ditu narratzailearen ahotsa, bertute asko ditu.